Gaueko 10 gutxi pronostikoak hautsi dituzte bigarren astez jarraian Dariok eta Lozak Rekalde eta Bikuñari Eibarko astelena pilotalekuan San Andres egunez 22 eta 19 irabazi ostean. Gogora ezagun batetik Dariok eta Lozak joan den astean irabazi egin zietela Logroñon Salaberria eta Gaskueri eta Rekaldek eta Bikuñak berriz galdu egin zuten Arrasaten Murua eta Gabirondoren aurka honen bestez. Biek ala biek oso dinamika ezberdinean hasi dute txapelketa eta partida hasieran 7 eta 4 aurreratu dira. Bikuña oso ongi eta fresko ikusi dugu hasieratik, behar bada bikote urdinaren albiste onena horixe izango da gaurkoan. Inigo Bikuñak partida ona jokatu duela, freskotasunez aritu da Donostiako atzelaria, pilota arrotzen eta behintzat horrela jarraitzen badin badu txapelketan aurrerantzean, nik uste bikote honek goraka egiteko beta behintzat baduela, ezta. Hala ere, hasieran Dariok kontraerasoan ikeragarri asmatu du, Rekaldek badakigu, zabalean eta oinetara jokatzeko ohitura handia edo joera handia duela, eta Dariok kontraerasoaren bitartez tanto asko egin dizkio, eta ondorioz esan bezala 7 eta 4 aurreratu dira, baina gerora naiz eta Rekaldek partida hasiera horretan saiakerak egin eta ez asmatu, une oso distiratsu eta oparoa izan du. Hor 7 eta 4ko horren ostean, 12 eta 11 iritsi dira aurretik Dario eta Loza, baina ordurako eta emaitzak berak esaten du ezin estuagoa zen emaitza, eta bertan Xabi Rekaldek ia dena asmatu du eta Eibarko astelena pilotalekura hurbildu den pilotazalea gozarazi du, egia esan. Klase guztietako tantoak egin ditu, bai efektoaren bitartez, bai gaintxoaren bitartez, tanto asko eta esan bezala kolore ugaritakoak, baina azkenerako behintzat hortxe, bigarren zati horretan esango nuke gehixeago galdu duela, apur bat partidaren iparra edo galdu du, eta Lozak ere izan du, joan den astean izan zuen, gaur ere izan du bere txakalaldia, baina orokorrean zuzen aritu da, eta benetan hasiera bikaina eman dio, pentsa, profesionaletan 3 partida jokatu ditu, eta 3 irabazi ditu momentuz. Beraz, ziurre alako hasiera bat sinatuko zuela Baños de Rio Tobiako atzelariak. Eta 18 eta 14 iritsi dira hurrengo tenaldira, hemen jada 15 hemen jada bazirudien partida itxita egon zitekeela, jada Dario oso ongi jokatzen aritu da, eta Loza ere ja zuzendu da, Bikuñak naiz eta pilotakada errak eman, Rekaldek aurrean ezin zituen, hor partidaren erdi pare horretan asmatutako tanto horiek amaitu, eta hala ere gerora aurreratu dira, 19 eta 21, baina azkenerako behintzat 22 eta 19 honen bestez bigarren puntua esan bezala Dario eta Lozarentzat, eta Darioren inguruan ere nabarmendu behar dugu, atzelari gazte batekin ari da beste behin ere, eta gaur Lozak gehien sufritu duen une horietan hor izan ditu. Aurreko astean bezala pilota batzuk gora joan zaizkionak, edo txapapera, edo Bikuñak bizkarra erakutsi dionean, zeinen ongi lagundu dion airez boleaz, eta zeinen ongi jada esperientzia duen pilotari bada, 10 urte okerrezpaldin manago, 9 urte ja badaramatza profesionaletan Dariok, baina gaurkoan ere zeinen ongi lagundu dion airez eta abar balik eta karga gehien kentzeko. Hala ere, naiz eta galdu, eta noski porrota beti mingarria izaten da pilotariarentzat, Rekalde eta Bikuña gora egingo duen bikotea izango da, Inigo Bikuña fresko ikusten da, atzean askotan nagusitzen ari da, eta horrek nik uste Xabi Rekalderi ere lasaitasuna emango diola, gaur une batean ongi jokatu du, eta
Nik uste, naiz eta galdu gauza positibo asko urrengo jardunaldiari begira ateratzeko badituztela urdinek. Hauxe beraz, esan beharrekoa gogoratu Dariok eta Lozak 22, Rekaldek eta Bikuñak 19, Eibarren